erakusketa nola montatu, instalazioa, argazki egin zer egin, nik hori hasieran ez nuen argi, eta pixkanaka joan gara erabakitzen. Eta hor sartu ditugu bertze kolaborazio batzuk, Pliegos kolektiboarekin, eta hauekin egin dugun tailerra nik uste dut eman digula bukaera edo borobiltzeko modua. Con la filosofía que caracteriza al fanzine, que es como heredera de esas primeras maneras de publicar, se va a trabajar de una manera muy abierta sobre el proceso creativo como ensayo, error, incluso accidente. Es una invitación a acercarse a lo que se generó en la primera fase del proyecto durante la residencia, en todos esos negativos, y apropiárselos o darles un giro, digamos, pues eso, casual, si se quiere accidental, pero puede ser poético según cómo se contemple, en función de lo que cada uno se sienta invitado a hacer y cada una quiera aportar. Museoak eta orain ez hainbeste, baina jendeak daukan ikuspegia museoena da beti zerbait itxia garela, bertako objektuak erakutsi eta gauza asko gehiagorik ez. Orduan, horrelako proiektuetan nik uste dut hori oso importantea dela museoak kokatuta dagoen inguruneari begiratzea eta bertako biztanleekin lan egitea. Egin duguna da moztu, itxeki, ez dakitze beldurrik gabe, hasieran igual ematen zu hori, baina gainean idatzi eta horiekin zerbait berria sortu eta azkenean fanzinetan agertzen da emaitza horietako. Niretzat izan da divertigarria batez ere, eta ia magikoa.